eguer dion guztioi, eta lehenengo zeta behin ezkerrik asko, onaino bildu izanagatik, Euskal Herritar guztionzat, hain berezia den egun batean. EH Bildu, irundik, fiko batik, dator, gaurko plaza ontara. Han, bidasoaren ondoan, gogoratuko duzu, eh? zutako geienok ere, han izan zinetelako, Euskal Herriko zazpi lurraldetara begira, buru jabetza osoa eta justizia soziala jasoko dituen Euskal Estatua eraikitzeko ibilbide horria gizarteratu genuen. Bitartean, zuek guztiok, nik neuke bai, milaka eta milaka Euskal Herritarrekin kafea edan eta hartu emanak egin ditugu. Eta hartu emanen ondoren, gero eta ziurrago gaude, Euskal Bidea, gure etorkizun politiko, ekonomiko eta kulturalaren jabe izateko giltza dela. Orainaldia eraldatzeko asmoz Euskal Herritarren esku etorkizunez josita dauen tresna utzi nahi izan genuen. Irunen etorkizunerantz begiratzen ari ginen. Gaurkoan etorkizunera begiratzeko atzera begiratzera ere bagatoz. Guztiok, bati bat egin duguna garelako baita egiten ari garena eta batez ere egin nahi duguna ere. Ez dugu gaurkoan inori ezer irakasteko asmorik. EH Bilduren siglen inguruan batzartu garen guztiok, denbora pasatu da eta gaur egun oraindik elkarren gandik ikasten jarraitzen dugu. Baina Euskal Herriko herritar guztiak bezalaxe, EH Bilduko kideok gure herrian gertatzen ari den eguera zentzugabe eta mingarriak gogor eragiten digu. Bakea eta elkarbizitza demokratikoa eraikitzeko abagune ezin hobearen aurrean egon arren, Espainiar estatuak aukera horri behin eta berriz uko egiten baitio. Saminoro, inolako beharrik gabe luzatuz. Desde que en octubre de 2011, la organización ETA abandonó definitivamente el uso de las armas, hemos asistido a la instalación del Estado español en la mayor de las irracionalidades. Nadie en ninguna parte del mundo entiende la actitud del Estado español, porque nadie en la comunidad internacional puede comprender cómo se desperdician continuas oportunidades para construir en Euskal Herria un escenario de paz y convivencia democrática. Espainiako gobernuak Kolombiako bakeprozesuarekiko adierazitako babesa Euskal Herrian jarduera politiko bihurtzeko borondate apurra izan ezkero, gaur egun zalantzarik gabe bakea eta demokrazia asko hurbilago leudeke. Espainiar estatuak azken lau urtetan borondate honeko Euskal Herritarren artean etxipena sortzea izan du xede. Ez dugu ukatuko sarritan ia lortu duela baina EH Bildu ez dago joko zelai politikoan bakarrik herritarrekin etxipen eta saminak partekatzeko. Ez da gutxi hau ere, guk ardura politiko handia daukagu. Horren ondorioz, guk alternatibak eskaini behar ditugu. Ez dakigu lortuko ote dugun, baina gure indar eta gogo osoz saiatuko gara. Eta badakigu beste gauza bat, EH Bildukok bakarrik ezingo dugula lortu horregatik beste batzuekin batera egin beharko dugu. Horregatik, tres nau, Euskal Herritarren arteko adostasun zabalak eraikitzeko plazara ekarri dugu. Gurea da, Herritarren artean Euskal bakea sortzeko eskaintza xumea. Elburu ikaragarri handia duen eskaintza xumea beraz. Espainiar estatua alde batera utziz, Euskal Herrian bakea eta elkarbizitza demokratikoa eraikitzeko Zabalik Dugun Escua Diegu Euskal Erritar Orori. No, no es suficiente con estar al lado de quienes siguen sufriendo, porque no es cierto que la resignación compartida duela menos. El Estado español no quiere un escenario de paz y convivencia democrática para los vascos y las vascas. Está empeñado en que la actual situación no avance y a algunos les encantaría incluso que retrocediera, si esto fuera posible. Quienes estamos más empeñadas en que el proceso que comenzó en Ayete avance hasta el final, somos quienes estamos obligadas una vez más a movernos. Por eso, EH Bildu, desde la responsabilidad política hacia el conjunto de la ciudadanía de su país, se mueve y por eso mismo no vamos a dejar de movernos. Continuaremos dando pasos hacia la paz y la democracia en Euskal Herria, sin anclarnos en ninguna posición, acercándonos a otros y a otras para que este proceso, aunque no avance a la velocidad que a nosotros nos gustaría, no se detenga nunca y, sin depender de la actitud del Estado español, pueda cada vez avanzar más rápido. Hoy hacemos, con la mayor humildad, una oferta política que, en su sencillez, contiene un objetivo gigantesco. la construcción de la paz y la convivencia democrática entre los ciudadanos y las ciudadanas de Euskal Herria, porque nosotros y nosotras somos quienes más interesadas estamos en la construcción de esa paz y de esa democracia, para poder convivir en paz y en democracia en nuestro propio país. Euskal Herritar geienok, Bakean eta demokrazian bizitzateko ametsarekin bat egin nahi baldin badugu, ez diogu inori gure naia zapusten utziko. Hala ere, Euskal Bidearen baitan dauden bideak egiterakoan ezin ahaztu nondik gato zen. Historia ez baitzen atzo edo eren egun hasi. Eta Euskal Herrian, Euskal Herriaren historia zauriez beteta dago. Gatazka politikoa bera bezain zaharrak diren zauriak. Eta herri gisa, Euskal Bidea egin nahi baldin badugu, gure historian ugari izan diren indarkeria adierazpideek utzitako zauriak sendatze bidean jartzea ezinbestekoa zaigu. Naziek, Gernika herria bombardatu zuteneko egunaren urterreunean, aperitak hogeita zei, iraganak utzitako zaurien sendabide gisa, oroimenaren garrantzia goraipatu nahi dugu. Norbaitek, idatzi zuen behin, garla guztietan lehenengo hildakoa egia izaten dela. Euskal Herrian ere, Egia gehiegi denbora luzegian isilpean izan dira. EH bildu ez da egien beldur eta giza eskubideak urratu izanaren egia bakoitza aitortzeko presgaude. Horregatik guk egia guztiak nahi ditugu. Egia guztiak behar ditugu. Zapaldutakoen min guztiak agerian nahi ditugulako. Bakarrik horrela osatuko baita gure herrian Haz que la marca de Tan Gertatu Tacuaren con Takizuna. Y no, hemos de reconocer que no hemos estado siempre, ni mucho menos, a la altura de quienes más han sufrido. En EH Bildu nos hemos reunido personas que hemos venido desde caminos diferentes para poder llegar hasta aquí. Nos hemos dado cuenta de que, más allá de nuestros propios objetivos políticos, es mucho lo que nos une. Desde el mismo respeto a los derechos humanos, a nuestra nítida apuesta por las vías pacíficas para la consecución de dichos objetivos. Pero creo, creo que es de justicia decir que como sociedad, en un pasado no tan remoto y por supuesto, y por supuesto a cada cual con diferente responsabilidad, nos faltó la sensibilidad necesaria ante el dolor de aquellos y aquellas que más sufrieron las consecuencias de las diferentes violencias. No solo somos lo que hemos hecho. También somos lo que estamos haciendo y sobre todo lo que queremos hacer porque en su momento no supimos hacerlo bien. Por eso hoy EH Bildu reafirma su compromiso de reconocimiento, respeto y reparación hacia todas las víctimas de todas las violencias. Hacia todas sin equiparaciones, pero hacia todas sin exclusiones. José Básarreo en día y Dasle bizkaitarrak itzen ondo ez liburuan idatzi zuen, eta Joseba Sarrena india ipatzean, idazle bat ez ezik, Euskal Herrian konpontzeke dauen arazo nagusitako bat ere, ekarri nahi dut plaza honetara. Ez dakigu, ez dakigu zenbat diren zehatzmehatz beren konbikzio politikoen gatik, erbesteratzera behartutako Euskal Herritarrak. Baina badakigu, euskal herriak behar duen bake eta demokrazia estenatokian, munduan zehar dabiltzan joseba sarrenaindia guztiak etxean behar ditugula. Eta orain bai, idatzi zuen, ederra bakea baledi, txarrak ez du balio, honez behar dugu, baina bakezale asko eta bakegile gutxi. Gu, bakezaleak gara, noski, baina batez ere, bakegile, izan nahi dugu. Horregatik, bakea egin nahi dugulako, egunero egunero bereien konbikzio politikoengatik askatasuna galdu zuten Euskal Herritar guzti guztiak lehin bailen, etxean egon arte jarduten jarraituko dugu. No hai normalidad politika ni en este país ni en ningún otro del mundo con 500 personas privadas de libertad por causas relacionadas con un conflicto politiko. El Estado español Retuerce sus leyes al máximo hasta crear toda una legislación de excepción única y exclusivamente para someter al castigo más duro posible a las y los presos políticos vascos, con el único objetivo de la venganza y de negar el propio origen político del conflicto. La libertad de todas aquellas personas que fueron encarceladas a consecuencia del conflicto es una piedra angular en la construcción de la paz. E.H. Bildu, en un ejercicio de responsabilidad política, no propone ese proceso de descarcelación como le gustaría que sucediese, sino como cree que es factible hacerlo en las actuales condiciones. El nuestro es, por tanto, un ejercicio de realismo y de pragmatismo para conseguir un objetivo avalado por la mayoría de la ciudadanía vasca. Es un camino que sabemos que no va a estar exento de esfuerzos ni de dificultades, pero es un camino posible. Para traer a los presos y a las presas, primero a Euskal Herria y luego a casa. Argi eta garbi dago etaren armagabetzea ere prozesu horretan funtzesko urratsa dela. Gure iritziz, lenbailen gertatu behar da. Horregatik ezin dugu zergatik Espainia arrestatuak ez duen horretarako inolako errastazunik ematen. Etak bere esku dauden arma guztiak desuestatzea bermatzeko ...etari prozesu horri ekiteko gutxieneko bermeak eskaini behar zaizkio. Ez dirudi ulertzeko inzaia denik, baina lehen esan dudan bezala... ...Espainiar Estatuaren jarreran irrazionaltasuna da nagusi. EH Bilduk, eguera hori ere, desblokeatzeko asmoz... ...armagabetzea errastuko dituen gutxieneko bermeak sortzeko bidea ere proposatzen du. Gainera, armadari gabeko euskal herria amesten dugunok... Armen aldagaia euskal ekuazio politikotik kanpo nahi dugu. Horregatik, ez dugu ulertzen gaur egun zer egiten ari diren gure herri, hiri eta errepidetan armes gainezka egoten diren estatuko segurtasun indarrak. Espainiako ejertzitua, polizia eta Guardia zibila batetik eta ertzantza eta foruzaingoaren baitan konfrontazio armatuan lehiatzeko unitateak bestetik ez dute bakea eta elkar bizitza demokratikoa erekitzen bat ere laguntzen. Are gehiago, azken aldian, hoietatik baten bat mehatxu besterik ez da. Eta ez dut gehiago esango, bestela, seguroen ez, epaiaren aurrera deklaratzera joan barko berriro. Horregatik batzuk, Euskal Herritik lehen baien alde egin behar dute. Eta besteek, beraien egiturak eta egokitzeari urgentziaz ekin behar diote. Bakerako Euskal Bidean urrats bakoitzak urrengoa elikatzen du. Gaur, plaza honetan, Euskal Herriko jendartearen aurrean, gure arazo zaharrak konpontzeko bide berriak eskaini nahi izan ditugu. Ez dira, bide errazak, badakigu, baina egiteko modukoak dira guztion borondate politikoa baldin badago. EH Bilduko gizon eta emakumeok ez diogu inori, inori ezer eskatzen. Euskal Herritar guztiei adostasun zabalak, txikiak eta handiagoak egiteko asmoz gure eskuak eskaintzen dizkiegu. Gure iritziz, Euskal Herriaren askatasunaren gatik gehien egin dutenek seguruenez bake eta normalizazio demokratikoaren gatik ere gehiago egin beharko dute. Eta askatasunarekiko hemen gaudenon kompromisoa ere ez da inoiz makala izan. Beraz, Euskal Bakea eraikitzeko ere, ere askaitezen gure aleginak biderkatzen. Euskal Herrian zauri zarrak senda ditzagun. Euskal Herrian zubi berriak sorditzagun. Eta Euskal Herrian plaza honetatik bertatik hasita, bakea eta demokrazia eraiki ditzagun. Gaurdanik badugu beraz bakerako ere Euskal Bidea.